Kaixo, egun on, eta eskerrik asko gaur gurekin etortzea egoteagatik. Lasarte-Oriako kultura agendaren irudi berria aurkezteko bildu gara. Eta aldi berean, proposamenez josita datorren azaroko kultur programazioa ezagutzeko emateko. Aspaldidanik, kultur sailatik lanian ari gara Lasarte-Oriako kultur proposamen eta eskaintzan aurrera pausu bat emateko. Oraingo honetan, kultura herritarrekin komunikatzeko eta partekatzeko modu berri bat aurkeztu nahi izan dizuegu. Diseinu berri bat eta hileroko kultur agendaren irudi berria bat aurkeztuz. Kultura agendaren irudi berria argiagoa, modernagoa eta eskuragarriagoa da. Eta errezago kontsultatzeko pentsatuta dago. Bai paperean, bai formatu digitalean eta bai sare sozialetan ere. Agendak orain ekitaldiak bloke independentetan antolatzen dira. Eta ikono eta koloreak erabiltzen ditu, jarduera motak ez ezik. Antzerkia, musika, zinema, literatura edo familia proposamenak. Ezaugarri nagusiak ere identifikatzeko. Hala nola ordutegia, hizkuntza, eta abar. Tipografia eta formatu elebiduna ere hobetu dugu. Irakurketa errazteko eta udalaren identitate bisualarekin koherentea egiteko. Herritarrek agenda hau tresna erabilgarri eta hurbil bezala sentitzea nahi dugu. Lasarte Oriak hilabetero eskaintzen duen guztian parte hartzera eta gozatzera animatzen zaituztegu. Irudi berri honek kultura komunikatzeko modu gaurkotago bat islatzen dugu, irisgarritasuna eta argitasuna zainduz, baina definitzen gaituen izaera instituzionala galdu gabe. Eta programazio horren barruan, bereziki nabarmendu nahi dut gure kultur egutegi hitzordu maiteenetako bat. Lasarte Oriako nazioarteko akordei jaialdia, aurten 22. edizioa duena. Ibilbide luzea duen ekitaldia da, bertako Zerozete akordeoi orkestarekin batera antolatuta, eta Lasarte Oria akordeoiaren munduan erreferente gisa kokatzen lortu duena. Jaialdian, lehen aldiz, Bilboko eta Donostiako kontserbatorio profesionaletako ikasleek hartuko dute parte, eta Moldo Duo bikotearen emanaldi oso berezia izango da. Radu Ratuik eta Tefan Diakonuk osatzen dute bikote hori. Tradizioa eta berrikuntza uztartzen dituzten talentu handiko bi musikariak dira. Ez dut gehiago luzatu nahi, eta oraintxe bukatuko dut, baino lehenago azpimarratu nahi nuke udalak herri ekimenak babesteko ahaleginak honelako proiektuak babestu eta bultzatzen dituela. Herriko elkarte eta taldeen ahaleginetik, ilusiotik eta konpromisotik sortuta. Kasu honetan, Zerozete gure herriaren kultur bizitza aberasten dutenak. Konstantziaren, kalitate artistikoaren eta musikarekiko eta Lasarte Oriarekiko maitasunaren adibide da Zerozete. Besterik gabe, Idoia eta Izarekin uzten zaituztet, jaialdiari buruz xehetasun gehiago emango dizuet. Oso ondo, eskerrik asko, Ainara. Bueno, berak pixka bat aurreratu du gaia, baino, bueno, aipatu nahiko nuke, berak esan du bezala, 22 urte. Jaialdia 2004an, ekainaren 26an sortu zen, Lasarte Oria udalaren eta Zerozete Akordeoi Orkestraren ekimen bateratuari esker. Orduan eta bai, bueno, orain jarraitzen dute, helburu nagusiak hauek dira. Akordeoiaren musika ezagutaraztea, zen, bueno, asko dakigu akordeoiari buruz, baina gero entzuten dugu akordeoia eta sorpresak hartzen ditugu, ez? Bai. Akordeoia oso anitza da. Maila eta jatorri desberdinetako interpreteen arteko topagunea izatea, eta Lasarte Oriaren izena bere mugetatik harago zabaltzea. Eta, bueno, ba, bi hamarkada hauetan mundu osoko interprete oso ospetsuak ekarri dira. Gaur egun nazioarteko erreferentea da. Bai kalitate artistikoagatik eta noski jarraikortasunagatik. Holako jaialdi asko munduan erortzen ari dira, pixkanaka. Pandemia garaian ere igual anekdota bezala, pandemia garaian ere ez zan gelditu, lortu genuen bi talde ekartzea, bat gertuko, bueno, hemengoa, bertakoa, hemengo musikariekin osatua, eta, bueno, gertukoak ere, beste batzuk. Eta, bueno, ja goazen 2025eko ediziora, azaroaren 15ean izango da, arratsaldeko 6:30etan, eta beak esan duen bezala, gonbidatu nagusia Moldo Duo izango da. Moldo Duo, Radu Ratoi akordeoilariak, eta Estefan Diakonuk zeharkako txirula, bueno, eta hainbat txirula jotzen ditu, osatzen dute. Biak musikari bikainak. Radu, bueno, esan nahiko nuke akordeoilari bikaina izateaz aparte, bueno, azken urteotan, dauden lehiaketa nagusi gehienak, bueno, ia guztiak irabazten ari da. Bai klasiko mailan, bai, varieten. Eta baita ere ez bakarrik, ez du jokatzen bakarrik akordeoilarien kontra, baizik eta, bueno, kontra, igual itxusia gelditzen da, baina baita ere, lehiaketa multiinstrumentaletan. Piano, eta, bueno, klarinete, edozein eta hori oso, oso zaila da akordeoilari batek, lortzea. Bueno, eta aurtengo berrikuntza, beak ere aurreratu du pixkat, lehen aldiz, Euskadiko Kontserbatorio profesionaletako ikasleak eta irakasleak izango ditugu jaialdian, Gasteiz, Barakaldo, Leioa, Bilbo, Irun eta Donostia. Hori, esan duten bezala, denek ezin dute jo noski, zen protagonista nagusiak, Moldo Duo dira, baina aukera emango zaie oraingoan bi ikasleei parte hartzeko Bat Donostiako Kontserbatorio profesionalekoa eta bestea, Bilbokoa. Sarrera badakizue doakoa izango dala, baina bueno, erreserbatu behar dirala sarrerak. Eta bigarren berrikuntza, uste dut ez duzula aipatu, bigarren berrikuntza bat daukagu, hurrengo edizioan, bi zatitan egingo da. Aurrenekoa izango da, ja data daukagu, apirilaren 18an, eta bigarren zatia, azaroan, oraindikan data zehaztu gabe, baina bueno, inguru hontan izango da, seguraski 14ean edo hortikan. Eta bueno, eskerrak eman nahi dizkiegu Lasarte Oriako udalari eta urte hauetan guztietan jaialdia posible egin duten guztiei. Zuei eta bueno, guztiei. Eta noski, guztioi gonbidapena luzatzen dizuegu, azaroaren 15ean, arratsaldeko 6:30etan, Manuel Lekuona kulturetxean, musikaz betetako arratsaldeaz gozatzea. Eta, bueno, orain Ainarari hitza ematen diot, jarraitu behar duelako, beste gauzak azaltzen. Eskerrik asko. Azaroa proposamenez beteta dator, programazioa. Zinema, antzerkia, musika, literatura, jaialdiak eta publiko guztientzako jarduerak izango dira. Aipagarriak dira Goiko Gelaren kontzertu elebiduna. Goiko Gela, musika klasiko, oi, barkatu, gospel klasikoak izango dira eta bi elebidu, osea, elebidunan izango dira, ingelesez eta euskeraz. Gospel kontzertu bat. Gero Lourdes Iriondo ez gara alferrik pasako filmaren proiekzioa, musika eskolako Santa Cecilia kontzertua ere bai, eta hilabete alaitasunez eta parte hartzez itxiko duen Jalgune jaialdia. Herritar guztiak gonbidatzen ditut azaroko kultura agenda berria, inprimatua eta digitala, kontsultatzera eta prestatu dugun kultur eskaintza zabalaz gozatzera. Mila esker guztioi eta goza dezagun kulturaz elkarrekin. Mila esker.